Urriaren 26an hartutako kalte zerebralaren nazioarteko eguna ospatzen denez, Bizkaiko Foru Aldundiak gizarte urgazpenerako foru erakundearen bitartez jardunaldi bat antolatu du desgaitasuna duten pertsonak kirolaren bidez gizarteratzeko. Desgaitasuna duten pertsonentzako eta haien familiakoentzako topaketa hau Europa Parkean eta Txurdinagoko kiroldegian eginda Bilbon. Ekitaldian, hartutako kalte zerebralaren Bizkaiko elkarteak ATC eta Aitameni ospitaleak hartu dute parte. Hori ez gainera, hauek ere lagundu dute. Bizkaiko Kirol Egokituaren Federazioa, Saiatu Fundazioa, FEKOR, Arbolarte, Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioa, Biortek, Kemen, Euskaltel Euskadi eta Bilbao Kirolak. Bertaratutakoek txirrindularitza praktikatu dute eta zenbait probatan lehiatu dira. Gizarte Ekintzako Foru Diputatu Pilar Ardantzak nabarmendu du oso garrantzitsua dela gizarte laguntzako erakundeek eta gizarte eragileek bat egin dezatela helburu bakar bat lortzeko, alegia, hartutako kalte zerebralaren arazoa ikusaraztea. Izan ere, arazori ikusarazteak bere biziko garrantzia du osasun zerbitzuen eta gizarte euskarrien sarea bultzatzeko.